Lehenengo eta behin, PSren partetik manipulazio saiakera sufritzen ari garela argitu nahi genuke. Kasu honekin, helburu elektoralak izan ditzakegula esaten ari baita. Dudari gabe eta garbi utzi nahiko genuke, PSE da eta izan da orain artean, Somotoko kasuaren inguruan jaso diren berri guztiak publiko egin dituena. Gure aldetik ez dugu zentzu honetan inolako intentziorik izan eta emandako pauso guztiak barne ikerketa bati eta gertaeren argipenari dagozkionak izan dira soilik. Argitu nahiko genuke, prozesu hau arinago joan izana gustatuko litzaigukeen arren, egiazko ikerketa serio eta objektibo bat emateko beharrezkoak izan diren denbora eta pausoak eman direla. Castells jauna bezalako abokatu espezializatu eta esperimentatu batekin, gairen inguruko kontsulta egin ostean eta zinegutzi guztia aurkeztutako informe batean oinarriturik, Somotoko hiru erakundeei, Olos, Asodekom eta Somotoko alkatetza, emaniko diru laguntzen inguruko legezkotasun kontu ikuskapen bat egiteari ekin zitzaion. Zuzkarreta konsultin izan zen aurretik Deloitte enpresak eginiko kontu ikuskapen ekonomikoa ondoren legezkotasun kontu ikuskapenarekin osatzeko kontratatu zen enpresa. Beraz, momentu honetan, lana jaso ondoren, beharrezkoa genituen datu guztiak ditugu abokatuak bere iritzi juridikoa eman dezan, aurkitutako irregulartasunen eta etorkizunean hartu beharreko ekintza legal posibleen inguruan. Izatez, momentu hauetan kasua berezkoetan dago eta etorkizun hurbilean berarekin biltzea espero dugu bere argipenean jarraitu ahal izateko. Bestetik, aholkularitza enpresak aurretik oposizioak bere garaian esandakoak egiaztatu ditu. 2000 eta 2010 urteen artean, diru laguntzen kudeaketan irregulartasun larriak izan zirela. Zehazki hurrengo irregulartasunak aipatzen ditu. Lehenengo, laguntza justifikatuaren zenbatekoaren kontrol finantziariorik ez da egon eta ondorioz justifikatu gabeko laguntzen itzulpen eskaeraren beharra. Bigarren irregulartasuna, Lasarte-Oria Somoto anaitasun bulegoaren izaera juridikoaren gabezia. Hirugarrenez, laguntzen kontzesioan utxuneak. Laugarrenez, jabetzen erosketa eta zesioen erabakietan eskumen falta alkatetzaren aldetik. Eta bosgarren irregulartasun bat, lan kontratu baten formalizazioan egungo legea ez betetzea. Beraz, hemen ordezkatua gauden alderdion ustetan, guzti hauek ez dira akats puntualak, ez da akats multzo bat ere, baizik eta gertaerek egiaztatzen duten moduan, 2009 arte sistematikoa izan zen eta kudeak eta guztiz pertsonalista, ilun eta justifika zinean oinarrituriko funtzionatzeko modu baten fruitu dira. Aste honetan, emandako prentxaurrekoan, Jesus Zaballosek gaur hemen ordezkatuok eginiko kaltea dela eta barkamena askatu behar genuela esan zuen. Eta gainera gaizki eginak onartu beharko genituela. Benetan ulertezina egiten zaigu interpelazio hau. Batetik, kontu ikuskapen berri honek aurretik esanak egiaztatzen ditu, eta bestetik, pentsatzen dugu, logikoki eta razoi horrengatik, irregulartasun horietan implikatuak izan den parteari dagokiola, bere ekintzengatik eta gure udalerriari eginiko kaltearengatik barkamena eskatzea. Gainera, beste behin ere, gertaera guzti hauen argipenean eta Lasarte-Orian naiz Somotoko herriarentzako suposatu duen kaltearen arduradunen bilaketan, bukaeraraino iristeko gure konpromisoa sendoa agertu nahi dugu. Azkenik, esan baita ere, ez dugula ulertzen Iñaki Mujika Somotoko diru laguntzei zegozkien aurrekontuetako partiden arduradun politikoa izan zena, 2001 geroztik, eta baita Lourdes Acevedo ere kooperazioko laguntzak kudeatzen zituen departamentuko arduraduna, oraindik Lasarte-Oriako PSren lerroetan egotea. Ez dare, ez ditugu ulertzen anortxuegia alkate horiak agintzen zuen garaiko PSren ekintzak babestu eta justifikatzeko saiakerak ere. Horregatik, Lasarte-Oriako sozialisten eledunari dei egiten diogu, kanpo kontu ikuskapen hauetan jasotako irregulartasunean jakitun, argi eta garbi erantzun dezan, ea oraindik anortxuegia garai hartan egin zuen kudeaketa bermatzen jarraitzen duen.